Bueno, Peio, aurten trialdona debei egin bihago ez? Aurrekoen jontzan komentatzen ie trialdona ia utzi bian eike, soze, komentatzen zela ia trialdona ia dola oso errepikakorra, beti dala iguela, eta jendiek esaten zela iguele formatu ahi debei bueltat eman berko zakiola, ozerbait jola, eta bueno, ia aurten egin biano ez, eta zugazkeneko txapelduna izen da, iguel informazio pixkat ureko zinula. Aurten, 2026ko ekainaren 6-en, Teatro Enporrasen 7. edizio dakau. Eta aurten, geina, komentatua, aurten ez dala izen behar aurreko urtetan bezala. Errekorrido aldetik eta teknik aldetik behi parte hartzaileen aldetik, ez, aldaketa txikin bet bado. Hori da. Aurten dakagu varianteat, bueno, bi variante esango nuke. Lehenengo edala deialdiei nahi diau, kanpoko jendiek parte hartzea. Vale. Iruditzen dakigu jende asko gelditzen dela, bueno, pausu hori eman behi, iruditzen dakiolako dala gu inguruko gauzbet, gu kuadriako gauzbeto elkartzen dengan jendean gauze, hori da. Eta iruditzen dakigu jende asko jonko zala prest parte hartzea, behi ez dola pausu hori ematen, ez dakilako aukera dakala, ez? Orduen aurten deialdiei nahi diau jende parte hartzea, nizta gu inguruko ez izen, gu herriko ez izen, o lo que sea. Vale, eta sakanakoek izen berko die, o kanpoko debei, irekile? Irekile, totalmente irekile. Beti de, kontuen izena, apostu dut dela, eta ez dola ofizialtasunik. Nire kirola ikea egun hortan, eta kasualidad, juntetzen dit beste 10 personekin kirola nahi debila, eta iken diago apostu bat. Osa, behi, kompetitibe pixkatu, kompetitibidadeakin. Hori, ez, do jokuen. Jokuen do asko. Vale. Orduen pikie haundio gain. Egile da, ez, sakana maien eta etxarri maien trialdonak hasi zanetik hartu hola geron den jer gehiago. Bai. Ez? Eta hasieran iguele herriko kuadria, biru kuadrian arteko gauze zan, ez? Komentatzen zan, behi guaia, herrien jasakabanatua, beita sakana maien. Bai. Eta geina, karo, guai YouTubeko bit direktuek eta teknologien sartu gan honetan, ez? Ia geron da gehiago zabaltzen da. Bai. Esan behar da, hasieran zala kuadriaten apostu besteik ez. Bukaera iken zaun etxarriko mendien, hauntzetxen. Eta gu artien, o jendean artien, parteidien artien da zan zerbait berezi oso handia, gero hartzen zio Kristo Mozkorra eta ez. Gustora. Behi, eman zan Kriston salto de behi, hasi zanien bukaera iken herrien. Herrien bukaera zanien, jendeia jarzon atenzio gehiago, hasi zan apostatzen dut, ze porra ikeko aukera bado beti. Eta horrek eman zon bizitasun asko herrian barne. Behi, eta debei segidore aldeti debei, ez? Jarraitzaile asko joten da. Hor, segimendu egiten. Gero debei edizio hasi zan eiken, hori zuk esan dezuen zala direktu, eta jendea hasi zan direktu jarraitzen, momentuen, hasi ziren jartzen herriko tabernetan direktu, orduen jende pote guendona, hasitzen dago ez, azkenia, eta horre dut eman Kristo joku, eta gero gu hartien, pike asko dola, eta horti joten dia ez, sartzen dezun gif bet, eta horrek ematen dola joku. Eta debei, organizazio aldeti debei, salto handi eman zan, azken urtetan, ez? Esatariek debei zen, komentatu joan bezala YouTubeko direktue debei, fanda debei denborakin evoluzionatzen, aurreko urtean sartu ziren klasifikazioek, denborak eta jarraipena debei, ez? Gertu goiteko, ziklismoko karrerak bezala, kasi. Bai. Gudazkaun tresnen dako, hori dena ikia, badala salto handi. ETB-en produkzioan pare, kasi. Kontu zemendik urteatzuta behar ETB-enta dena gota debien, Hori da. Eta gero, ze komentatu benuzun, Peio? Aurreko urtien jende asko joan zan komentatzen eta herrian ahotan joan zan debei, ez? Jende asko arrotuik, ez? Biak parte hartuko zela, bia da ona bakarrik korriken, o bakarrik ieiken, eta taldekako trialdona egingo bazan apuntetuko nintzen, ez? Bai. Hor aldeatetik esan beharra dola jende, individualki debe inko zola, dira betiko egizatu denean, triatlona buketzen dani hartuko dira horrengo parte behi ez dela hartzen inoiz.
Eta hori aurpira ote berdaki hori. Hago beroak, ez? Hori da. Hori da. Eta gero jende hartuko zona gustora aparte taldeka. Mhm. Ba, igual, zuk esan duzun bezala, dielako probatien, justo, onak, bestetan ez. Orduan aurten, bigarren variantioi, da arte hartu daitekela taldeka. Zein, binaka o irunaka. Vale. Osa, ireki hori debei. Ireki. Vale. Ez dakigu baina nola akatuko dan gauze, ez dakigu izango dan binaka o irunaka, ikusko diau zenba jendek ikin daun pausu goi parte hartzia, eta horren arabera erakiko diau. Balin bado jende prest, binaka ikia behi dielau eta irunaka do taldiaz bakarri, ba horren arabera ez dakigu ez nola aztatu. Behi ikusten da debei ez, organizazio aldetik, haitzen dela debei ez, publikoai. Eta gerri ede malgu bedakala, ez? Hori da. Aldaketak egiteko eta gauz berriek proposatzeko. Eta igual horrek ematen do joku, ez? Jende iritzen dakio, triatlon porraz, igual banak aiken daun batek irezten do talde aiken daun talde bati. Ordo joku edo bai. Ikusten da zu potenzial don kompetizio hontan. Hori dek. Aurreko urtien gora jende guziek, eta organizatzaileek aitu ebie eta sande bia etxitie. Hor dago aitu ebie eta euki bota dobie. Así que aurten zuei denendako aukera apuntetzeko eta demostratzeko. Eta, orduen, parte hartzeko bi disiplina bezala ez, esango diau. Bat, triatlon porras kanonikoe, betikoe, ez? Dala banaka, proba guziek. Eta gero, beste disipline, taldekakue. Binaka o irunaka apuntetzeko aukera, gureiko zuia. Bale, horrek lizente asko ematen dau. Bai. Orduen, jendea, animetuta parte hartu, triatlon porrasia. Eta, gero, izteko, bakigu data zehatza... Data jarrita do, 2026ko ekainak 6, Euskal Festan egune. Koinziditzen dago? Goizien. Osongi. Horrek debe imango dugu, ez, jende gehiago, ez, Euskal Festa izen da, egun handi edala debe herrikoen dako eta kanpotik jende asko etortzen dela. Horrek debei emango hau herriei txigion goa, orduan segurtasun aldeti debei ez, hori bermatzen diau, ez da inungo arriskuik parte hartzeko, osake aldi hortati debei plus handi bet, eta kriston giro ingoala, ez? Gu, urte ez da urtero egin Euskal Festan, arrazi desberdin egin dilako, behin haiku diau Euskal Festa izendan egunien, haiku da askoz jende gehiago, Geniako inzitzen daulako bukaerak plazan egiten dela, plazagon elkartzen da poteu bat jatzen da jendea, orduen rematen kriston bizitasune. Hor genia ez, eiken di retroalimentatu, bilek, behi Euskal Festa, behi triatlon porras. Hori da. Ui iruditzen dakigu, dala egun polik behetori ikeko, behi egun egoini polik eiken dela triatlon porras hor dolako. Hori da, ongitzen da. Vale. Eta, hori, ekainak 6, launbeta, Euskal Festan, animetu eta parte hartu triatlon porrasia.